Arizko bolak egiteko material hau beharko dugu. Puxikak, alizan ezkero txikiak, nahi dituzuen koloreko ariak, ura eta kola, eta hori nahasteko ontzi bat ere beharko dugu. Bai, eta bukatzeko pintza batzuk eta argia jartzeko bonbilla hauek. Hasteko, puxik hauek puztu egingo ditugu. Bestetik ura, kolarekin nahastu. Ura eta kola nahastuta daukagu eta aria ontzi barrura sartuko dugu. Bai, dena ondo guztita dagoela. Gure puxikan aria jarriko dugu. Ariakin dena inguratu ondoren, muturra hemen gorde, eta prest egongo litzateke, hemendik zintzilikatu ahal izateko. Bai? Pintza batekin, soka baten. Egun bat lehortzen utzi eta gero, orain puxikak lehertu egingo ditugu. Gure kasuan, bolatxoei arria jarriko diegu. Ondo pasa eta hurrengora arte!